Urdaburutarrak. Urdaburu jauna, Jon eta Josu semeekin bizi zen etxe polit batean. Eta etxe politaren ondoan, lore politak zeuzkan lorategian, eta auto polita estalpe batean. Etxean, emaztea zeukan. Tira, lastana, gozari hori! Oihukatzen zuen goizero, bere lan zoragarria abiatu baino lehen. Tira, ama, gozari hori! Oihukatzen zuten Jonek eta Josuk beren eskola zoragarria abiatu aurretik. Joaten zirelarik, Urdaburu andereak gozariko plater guztiak garbitu, oheak jantzi, alfombretan zurgagailua pasatu, eta lanera abiatzen zen. Tira, ama, bazkaria! Oihukatzen zuten semeek egunero, beren eskola txit zoragarritik itzultzen zirelarik. Tira, lastana, bazkaria! Oihukatzen zuen Urdaburu jaunak egunero, bere lan zeharo zoragarritik itzultzen zelarik. Bazkaria amaitu orduko, Urdaburu andereak platerrak arbitu, arropa zikina bildu, lehortutako alizatu, eta berriro sukaldera. Behin, etxeratu zirenean, semeek ez zuten izan nork errezibitu. Non dago ama? Galdetu zuen Urdaburu jaunak etxeratu zenean. Ez zuten inon aurkitu. Zorro bat ikusi zuten mahai gainean. Urdaburu jaunak ireki egin zuen. Paper bat zeukan barruan. Eta orain zer egin behar dugu? Esan zuen Urdaburu jaunak. Otordua prestatu behar izan zuten. Orduak eman zituzten egiteko. Eta txerriana zirudien. Biharamunean gozaria prestatu behar izan zuten. Orduak eman zituzten eta txerriana zirudien. Hurrengo egunean eta hurrengo gauean eta hurrengoko egunetan ere etzen Urdaburu anderea etxean azaldu. Jon, Josu eta Urdaburu jauna saiatu ziren etxea beren gizantolatzen. Platerrak inoiz garbitu gabeak ziren, arropa inoiz garbitu gabeak ziren. Haundik laster, etxeak txerri korta ematen zuen. Urdeburuen lekua, urdaletxea. Noiz itzuliko da, ama? Galdetu zuten zotinka mutikoek beste txerriana jate baten ondoren. Nola nahi duzue jakitea? Egin zuen Urdaburu jaunak erdi marmarka, erdi kurrinka. Gero eta marmar kurrinka handiagoak egiten zituzten hirurek ere. Gau batean, etzen ezertxo ere gelditzen afaritarako. Ezin dugu besterik egin. Zoko guztiak miatu beharko ditugu, hondarren batzuen bila. Egin zuen marmar kurrinka Urdaburu jaunak. Eta honetan, atziak zirela, azaldu zen Urdaburu anderea. Mesedez, ez zaitez joan berriz, egin zuten denek zotinka. Urdaburu anderea etxean gelditu zen. Geroztik Urdaburu jaunak platerrak garbitzen ditu. Jonek eta Josuk ohea egiten dute. Urdaburu jaunak lizatu egiten du. Denak saiatzen dira sukaldean. Eta jolasa bihurtu dute. Ama ere pozik daukate. Eta noizean behin, amak autoa konpontzen du. Eta alazan edo espazan, zar dadila kalabazan, eta tera dadila etxeko kide guztiek parte hartzen duten etxeen plazan.